Bueno, ni June naiz, Zirimola ikastolen aisialdi taldetik nator. Zirimolan, gure helburua da euskara eta euskal kultura ardatz eukinda, haur gazte eta neraben arteko harremanak sustatzea. Eta horretarako, hezkuntza ez formalean oinarritutako eta aisialdi hezitzailean oinarritutako hainbat egitasmo antolatzen ditugu. Azpimarratuko neuke gehien bat, pertsonen eta pertsonen konpromiso eta atxikimendua. Bai batetik Zirimola taldea osatzen dugun pertsonen atxikimendua eta bestetik gurekin egitasmoetan lanean diharduten hezitzaileen konpromiso hori eta proiektuarekiko atxikimendua. Oinarriko bazkide, batetik bat egiten dugulako oinarrik dekozen 7 giltzarri horiekin, eta azken finean garrantzitsua da izaera bardintsua dekogun elkarteok batitea eta elkarrekin arraunitea amesten dugun Euskal Herri hori eraikitzeko. Txikiak handi. Txikitasunetik handitasunera esaten dugun bezala, txikitsua gara, baina oso gauza handiak egiten ditugu, eta,